4.765 emakumek jasotzen dute ertzaintzaren babesa Euskadin. Lurraldeka Bizkaian 2.512 daude babestuta, Gipuzkoan 1.617 eta Araban 626 emakumeren segurtasunaz arduratzen da ertzaintza. Gainera jasaten duten indarkeriagatik 34 emakumek eskolta pertsonala daukate, eta uneotan 31 erasotzailek daramate eskumuturreko elektronikoa urruntze agindua betetzen dela ziurtatzeko. Euskal Autonomia Erkidegoko telefonoak hartzen dituen 175eko deiak emakumeek jasaten duten indarkeriari buruzkoak dira. Orduan ertzaintzak bortxa izeneko urgentziazko telefonoa ematen diete biolentziaren biktimei edozein momentutan dei dezaten. Psikologikoki bikotekideak egindako eraso eta tratutxarrek kalteak uzten dizkie emakume hauei eta diputazioetako giza zerbitzuetan jasotzen dute behar duten laguntza. Bizkaian 1.200 emakumeek jaso dute arreta psikologikoa, Araban 597 eta Gipuzkoan 690 emakumek. Era berean tratutxarren ondorioz etxetik atera beharrean diren emakumeentzat foru aldundiek dituzten harrera zerbitzuan Bizkaian 91 emakume jaso dituzte eta Gipuzkoan 52. Araban 10 izan dira aterpea jaso duten emakumeak.